kaixo lagunak, hemen gaude bueltan, orain honetan Minecraftean, guzti ondo badoa ikusi behar nauzela proiegia. Kaixo! Kaixo, laguna, kaixo! Proiegia ikusten nauzela, ja, madre mia! Zeran doien gauzak, bale. Orain honetan, Clastoneko hirugarren tutoriala egitea pentsatu dut, eta, bueno, hemen gaude nire munduan, eta, pentsatu egitea hemen dibetu zelako plaka solarako, da industrial craftekoa. Orduan, esteko gu reston pizka dugu. Hau hemendik. Berko ditugun gauzak egiteko. Barkatu. Egiteko, esango dut, jode. Kultibo automatikoak edo nizu susatzen dut hau sobran dakizuela, baina edo gutxienez ikusita, baina ondo, saiatuko naiz ondo azaltzen, beraz. Barko ditugun gauzak dira, pistoitxo batzuk, nahi beste, restona, eta, bueno, eston gehiago leike barko dugula, beraz, bat bi, iru, lau, bosei, gutxienez, gelo, restona, asiak, argita garbi, eta burdina. Burdina ere beharko dugu. Orduan, aldenik eta kraftatuko ditugu pistoiak, bale? Pistoiak kraftatzen dira. Beharko ditugunez hamar jarriko ditugu, bale? Engo dugu lan, holan, eta beharko dugu hemen. Bederatzi hamar, eta ez bane zerratzen hemen, hauz holan zan, taka, ez, bale, justo al revés, venga, primeran, ole. Bale, ditugu hamar pistoiak. Gero, eta telefono nahi jotzen, me cago en la óspera, a ver, segundutxu bat. A ver, zer den ondo montre den. Ez ezaguna, sortzi zazpi bat, Brasiliko norbait fijo, ez, hombre. Nira, naia, zera, Brasilen bizi da, eta orduan, baina sortzi zazpi bat. Ez da mengua, sortzi zazpi bat. Ez gutxienez estatu honetakoa. Orduan, pistoiak baditugu, gero, beharko dugu, hau, egiteko, bat bi, bale, ondo, eta, bat bi, repetidore pare bat egin beharko ditugu, bada espada, eta, antortxa gehiago egingo ditugu, bada espada, lestoneko, hamar antortxa beharko ditugulako, gutxienez, beraz, hor, perfecto, eta, amaitzeko gauza honekin, palanka bat beharko dugu ele. Palankatxo bat hor, primeran. Bueno, ja, utxeko dut hau antortxak egina, izateko da, antortxak soberan horrelako beharko ditu dalako nik, nire partetik, beste gozatxuk egiteko. Baina, bueno, a ber, orduan, hemendik joango gara, hau ona, hemendik, eta... Beri guazela, hemen dekot hemen lauta... asiak, me cago en la leche, asiak azten ditu dala. Ez gara asik oraindik, asiak azten ditut. Azten ditu dala. Asiak. Hemen gaude. Asiak! Asiak, landatuko dugu galurrak. En fin. Hogei asi, vale, primeran. Horain pentsatzen ari naizela... zetxertu nagoen. Vale, hamar pistoi gehiago beharko ditut. Egingo ditudalako hamarreko bilera. Hori da, hamarreko bilera. Jo, eta egurrare beharko dut gehiago, a ber, alako lioa. Ama. Jo, eta harri ere, ama, venga, guazen... bitartean gauzen bila, hemen ez dut ezer, ez da? Bale, eta hemen ebez. Bale, beraz, egoiko tokira. A ber, hemen estak bat, eta gero hau hartu, eta zaitz baten bila. Adibidez, horko hori ondiegia dela. Eta ja gainera gauz egiten denez, lo egita joango gara. Hau, tricapitator. Honetan, ezaguna nik uste dut, mot ezaguna, tricapitatorra, eta benetan lagungarria. Bueno, guazen logitera bestera
behen txarto pasatuko dugu ez, bueno, egia esateko ez, guztia hor kriston zera, esango dut, hombre, paretaz, baina duta daukat, jodigi, itxakazten zaizkit da, madre mia egiten duena, urteak egiten dutena. Alzheimerra, osea, vamos, tela, orduan, holan, hemendik ona, eta orain, a ber, holan, 8, 9, 10, bai, hombre, primeran, eta, 16, 8, 9, 10, venga, primeran, hausin da, ona, hemen gordeko dut. Vale, al revés. Mamma mia. Burua galtzen noa, pizkanaka. Ordun. Hori, kontatuko dira zuen nahi gozuen Borderlands 2 edo Starcraft 2, bale? Pentsatzen nahi nahizelako Starcraft 2 hartzea, baina bueno, nahiago duzuenaren arabera edo Starcraft 2 edo Borderlands 2 hartuko dut. Borderlands 2 nahi baduzu mesedez esan, gutxi batu joango naizalako datorren astean edo biaste barru edo joango naiz eta orduan jode lurraztu dut, me cago en la leche. Beitu, ba, inoiz baino beto. Mendik sartu, mendik jaitsi eta ona. Ez dute bolta oso eman behar. Lur pizkat beharko dugu ere. Egiteko, beraz. Hemen gaudela. Txop, bale. Hasiko gara egiten, hau, eta orduan egingo dugu, bardu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 esan dugu, beraz, hemen beste 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, eta hemen, hau, 10en behan, joango dira, restoneko antortzak, bale? Eta haren pentsatzen ari naizela, eta ondo pentsatuta, uste duzela repetidore bat toki bakoitzeko. Bai. Claro, bai. Vale, eban, mamma mia, nola dekodan burua ikusten duzu ja. Hamere gauza jakinda, azkenean burua bat burua galtzen du, eta ordua, pues, suposatzen duzuenez, ba, behin burua galduta, ba, hala, guztia sartuko dut bestela, beharko dut horrendik gehiago. Orduan, zeran joango da hau? Vale, hau da alde baten, claro, beste aldean gauza berbera jarriko dugu, beraz, orain, egingo dugu, bat, ez da izango, hemen baizik, bale, ikusten duzuenez, pisten, aktibatzen da pistoia, eta aktibatzen denez, gure hor, bale, hor jartzen da. Orduan, orain, izango da, bat eta hemen beste lerroa, eta hemen berdin, bat eta hemen beste lerroa, hau itxiko dugu, eta hemen joango da beste lerroa. Eta beste aldean, gauza berbera egin barko duzu, hola, errazlez, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mira, kaka. Hombre, mierda ez, kaka. A ver, hor, antortxa batzuk gehiago, egiteko, restoneko antortxa batzuk gehiago. Beste saioetako zozer, ez badu zulurtzen, mesedez, mesedez eta favorez, komentatu iezadazue, mamma mia, zerako euskara level, iezadazue. En fin, komentatu eta saiatuko naiz berriz azaltzen. Baina, bueno, hori esaten didazuenaren arabera. Noski. A ber, agoran, orduan, hemen ura joango da hemen, bale? Beitu. Hemen ura joango da. Hola, tiki, eta orduan, hau guztia berdin egongo da, bale? Urez. Hau sistema honeiko simplea da, bale? Gero buildcraftekin eta alakamotekin gero gauza, baina, kuriosagoak egin aldira, bale? Baina, Minecraft normalean hau da, deagona, bale? Beraz,
pizkanaka, lasaitu zaitezte, denborarekin, lehenengo ulertu bai duzuela, ulertu behar duzuelako nola funtzionatzen duen errestona, eta, klaro, hori pentsala ez, kosta, bueno, ez du nire zidan asko kostatu egia esateko niri lestona, ikusi noenean restona eta ikusi nolako zetako balio zuen, benetan lestona izan zen gauza bat, iruditu zitzaidan magikoa edo izateagatik, hau da, restona ematen dizun askatasuna, alako aguzak egiteko benetan itzelakoa da, benetan itzelakoa, ze hostias, zertik entu dit, vale, beraz, hemen ur infinitoa, vale, bada kesonez, hemen iru eginez, ur infinitoa lortzen dugu, beraz, primeran, horregatik egin dut lehen egindakoa, venga, hemen, horko hori, hemen, horko hori, eta hemen, vale, primeran, beraz, hemen, hori da. Orduan, orain zer egin behar du, orain egin behar duguna da hauek seinalez inbertitu, horretarako ingo dugu holan, eta guk hemendik restona pasatzen diogunean, vale, nik antotzen jartzen ditut, baina zuek ikusteko, inbertituko da, hau, basikoki, hau, inverterra da, basikoki hemen dagona inverter bat da, hemen izatzen zaio energia, eta orduan hau kontlakora jartzen da, eta orduan irekita edo dena delakoa jartzen da, vale? Osea, azken baten inverter utza da, guk hemendik izango dugu ez dakit, adibidez, hemen igual ez, vale, ez aitarako sartzen, baina adibidez, guk izango dugu, hemen palanketa aktibatzerakoan plus, eta ez aktibatzerakoan plus, hain, ez da ezer gehiago, azken baten da, kriston inverter asko jarraian, vale, hau aktibatzeko, hau funtzionatzeko, ez da besterik ez dauka ezer gehiagorik, vale? Hori da, simple, ez da inverterrak, invertitzen du hemendik, hemen dagoen hau invertitzen du, eta eraz hau afektatzen du, antortza hau afektatu egiten du, eta beraz, antortza hau afektatzen duenez, hemen hau afektatzen du, vale? Ez da besterik geiz, vale? Orduan, orain jarraitzeko, esango dut, repeater gehiago behar ditugu, eta horretarako zelan doien hau, vale, ez du atxarto, irutan izango da 10, osea, bakoitzeko, vale, hor, bat bi, iru, lau, bost, eta hau, hemen, eta horrein ingo dugu, holan, eta hemen restona, vale, baina, antortza gehiago behar ditugu, ikusten dituzenez, antortza asko behar dira, holako eraikin handietarako, vale, hau lan, hau hemen, zuek hor, bat bi, iru, lau, bost, zei, eta amabi, eraz, ordu da, zeila, bale. Bale, nik orain tantza entzaio daukat, eta dantzatzea fama kostatu egiten da esaten didaten bezala hor txiste gisa, fama kostatu egiten du. Beraz, bai, egia da, fama kostatu egiten, bale, nik ematen dut buelta oso hau, ergel bezala, igual nahi zenean ona, eta hortik zuzenean atera, bale, konturatzen zaria zerako ergerkeria egiten dudan, osea, kriston ergerkeria egiten dit, txorradak, ergerkeriak ez, txorradak, benetan, batzutan ez nezera konturatzen egiten diztudan txorradetaz, tikak oraindik ez ditu ikutu, inoiz, bez, bale, baina ono, ikusiko dugu horrerago zertako balio duen tiken zera gauza hori, baina hori pizkanaka gauzak egiten ikasten edo egiten goazen bitartean, ikusiko ditugu gauzak, bale, basikoki azalduta tikoiek egiten dutenak da pultsoa eraldatu, abiadura kenduz edo handituz edo ez du besterik ez gehiago egiten, osea, ez da gauza komplikatu bat egia esateko, beraz, ez larritu, ez da zaila hori egiten duen gauza akarra da zera. Nik hau, holan, pultsoa daukat eta hau, aldatzen duadean pultsoa pizkat horre mantendu egiten du eta gero kanporatu berriz, osea,
Ez du gehiagorik egiten, vamos. Ez da gauza zailtxo bat ulertzeko. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bedatzi, klaro. Eta hemen, klaro, amar daude. Osea, a ber, orduan, hemen, repetidora behar dugu. Holan, bat, bi, iru, eta ama iru, eta helduko da. Eta hemen gauza berrera gertatuko da, holan. Hemen, hau, eta holan, tiki, tiki, tiki. Vale, primera, eta orain, klaro. Zagetatzen da, errepetidore gehiago behar ditugula, eta gainera gaua hiltzen ari dela. Anoite llega, loro, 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 si yo falo, vos se fala, que te gusta más. Na, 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 na. Ai, ama, bai, ero nago, bai, ero nago, benetan. Burua Vietnamen galdu nuen. Benetan dinotxuet, burua Vietnamen galdu nuela. Ciao! Afigu, tarararararan, agunu tagun nau. Afigu, so good, so good. I got you. Haula. Afinai. Hala, hor, holan, eta jode. Antortxa gehiago. Venga, que viva la Pepa. Sí, total, antortxa pare bat gehiago egiteagatik, bost. Que viva la Pepa. Hala, bai, gustera ematen dut opariz. Opari gisa. Venga. Holan, eta orain. Bat, bi, iru, eta hau hemen. Venga, lau gehiago falta zaizkigu. Mamma mia, venga, mesedes. Bueno, bitartean, hau jartzen joango gara, vale? Beraz, hemen ezin da joan hau, nik usten dudanez, hau, hemen joan behar da, vale? Seinalea, epa, hau hemen, vale? Seinalea mendik sartu da zailo, vale? Eta hau, holan, holan, holan. Osea, ez dauka, ez da oso zaila gauza hau, vale? Benetan ez dela oso zaila egitea. Eta ez da oso zaila, bueno, toki, hau bai, hau toki nahiko txartzen du, bale? Baina normalean bostekoak egiten badira edo, primeran, osea, onbeitu. Metala, eta reston pizkata aurkitu du. Ze ondo. Leston asko gustoko dut. Venga, ordun, venga, pizkat gehiago mesedes harinago, Juan, bat bi iru, hemen, eta bat bi iru, berdin du, lau, ala, venga, bat opariz, bat bi iru, lau, venga, bat opariz, zer gehiago falta zaite, bat gehiago, mesedes, bat gehiago, ordoa, ja, denbora aurrera etengabian, da orain ezin euzi izan gilana, bai zindagizut izan zalera bizitzaren onona, baina orain taratatara loro zaude ziur. Venga, ja, hautzeko diota besteari, bale? Badakite ez dudala ondo abesten. A ber, hau lan, orduan, epa, bat, bi, iru, lau, eta listo, hau preste gogo ditzateke, beraz, guk orain unatarliko ginateke, hau eman, eta plaz. Ikusten duzenez, eskematen, kriston inverter bat, bale, hainbat dira 10 inverter, jarraian jarrita, eta hau, energiazatzen zaionez, hau afektatzen du, hau afektatzen dagoen, hau energia eskalatzen du, eta hau, energia dagoenez, hau afektatu egiten du. Beraz, hau afektatzen duenez, eta itzeltzen denez, hau kontraitu egiten da. Beraz, ez duenez energia, bere estadu naturalean dago. Eta orain egin behar dugun gauza bakarra da, bueno, orain erramentak ondo jarriko ditugu. Eta orain egin behar dugun gauza bakarra da, landatu. Orduan, nik zuek ikus dezazuen nola doien, eroriko ditute zu rautzak, bale? Orain, baina orain, landatuko genuke. Holan, eta hasiko inateke. Paka, ta. Eta estaldean berdin. Eta bat bi iru lau bozei zazpizotxo datzi amar. Epa, hor. Primeran. Horain, zuek ikustu ezazuen erabiliko dut zurrautza.
hogei erapliko ditut, ez ditut gehiago jarriko. Hor, betxi, hogei, vale. Primeran. Eta zuek ikus dezazuen egiten dut hau, benetan. Bestanik ja horre eginda utxiko nuke. Venga, horrein bestaldea, bat, bi, epa. Hemen, eskabatzen zait. Eta horrein, zer gertatuko da? Bueno, horrein gertatuko dena da. Hau, hasita dagoenez, eta bloke bat altura duenez, eta hau, bloke bat altura, bloke berberan daude, nik hau desaktibatzen dudanean, eta hau, espanitu egiten danean, hau eramango du, apurtuko du esan dezagun. Eta orduan hemen josiko zaigu hasiak, eta zerala edotlegoa da ikusten duzuenez, hor, ja, jausten da guztia, plaska. Hau dekon, gauza txarra edo esan dezagun, lurra, hau, batzen duzuen bakoitzan lurra, berriz, nola esaten da, aitzurrarekin berriz lan egin behar zaio, baina, bueno, beste guztiagatik primeran. Eta egia esateko, hau da gure bigarren tutoriala, bale? Hau aplikatu aldaiteke hainbat gauzekin, meloiekin, sandiekin, eta bar, bale? Kaktusekin ere, pizkat ezberdina da, kaktusena, baina, bueno, kaktusekin ere, eta badago mod batekin zoitzen landaketa automatikoak ere egin aldirera, baina, bueno, hori eguten baten, lortzen badut motori, ikusiko zuen. Eta beraz, hau da gaurko tutoriala, bale? Espero dut zue gustuko izatea, eta, bueno, besterik gabe, agur esateko ordu aldo zait, eta urrengora arte, agur!